Gabon guztioi, abenduak 3an Euskararen nazioarteko eguna izango da berriz, eta hori buruz hitz egingo dugu Eusko Ikaskuntzaren mahai ingurutan. Horretarako gonbidatu ezberdinak ditugu, bai hemen, Araban eta bai hemendik kanpo. Beraz hasiko gera gonbidatuekin eta aurkezpenekin. Daukagu telefonoren bestaldean Leire Gazeo. Leire, Gabon! Gabon, kaixo. Kaixo, Eusko Ikaskuntzaren Euskararen nazioarteko eguneko kanpainaren arduraduna zera? Bai, hala da. Ondo da. Ondo da. Eta abenduak 3an izango da, beti horrela izaten dalako? Bai. Francisco Xavier deunaren egunarekin bate egiten dugu, egun hortan, eta hala izendatu zen 1949an Euskararen nazioarteko eguna. Eban naiz okertzen, aurtengoan larun batean izango da? Larun batean, hala da, bai. Bueno, egun polita ospatzeko, ez da? Hori da, aitzakia badaukagu libre izateko, edo badaukagu aukera hori, orduan, bueno, ez da txarto edo dakagun eguna. Zer da Euskararen nazioarteko eguna? Entzule batzuek jakingo dute, beste batzuek ez dute ezer jakingo, zer dela eta nazioarteko egun hau, eta noiztik dator, nork sortu zuen? Bai, Eusko Ikaskuntzak sortu zuen 1959an, lehen aipatu dizuedan bezala, Euskal Hizkuntzaren unibertsaltasuna aldarrikatzeko asmoz edo. Urte bete lehenago, 1958an, Eusko Ikaskuntzaren 7. kongresuan, hala egun hori behartzela edo behar hori aurkitu zuten, eta 1959an, esan dizuedan bezala, egun hori finkatzea erabaki zuten. Gauza da Eusko Ikaskuntzak azken 6 urte hauetan kanpaina bereziak edo berpiztu nahian kanpaina bereziak egokitu dituela Euskararen erabilpena eta erapena burutzeko asmoz. Azkenengo 6 urtetan, zergatik egiten da azkenengo 6 urtetan, ikusi egin zen eguna nolabait indarra galdu zuela edo? Bai, azkenean denbora asko pasa egin da, eta hizkuntzak dagoen egoeran dago, eta uste izan zuten agian berezi bultzadatxo hori izan, aitzakia izan Euskarari indar hori emateko. Sinesten duzu horrelako egunetan, Euskarak behar du nazioarteko egun bat, zeure ustetan, suposatzen dut, erantzuna, arduraduna izanik, baietz izango dela? Bai, nozke baietz. Jakin askok dakite, edo dakigu, bezan da, baina gero praktikan eta jartzea, erabiltzea, guria den eta gure kulturaren eredudan hizkuntza, praktikan edo egunerokoan, gutxik edo asko ikostatzen zaie, orduan uste dugu posible bada eta behar hori somatzen dugunez uste dugu beharrezkoa dela. Bueno, nik bereziki uste dut aitzaki hauek izatea onak direla bultzada hori emateko. Zeingo duzue egun horretan? Eusko Ikaskuntza zeingo du egun horretan? Bueno, aurtengorako kanpaina berezi bat egin dugu kukusumuzukoekin batera barkatu, eta kamiseta berezi bat atera dugu, kamiseta hori lortzeko lehiaketa bat proposatzen dizuegu, eta kamiseta euskal emakumeen inguruan egokitzen da, ez? Zuzenduta dago euskal emakume, aipatzen diren euskal emakume horiei omenaldi bat egiteko. Eta aurtengoan lehiaketa erraz bat planteatu dugu, 4 galderak osatuta, eta ondo erantzuten duten guztien artean, 200 bat kamiseta zozketatuko dira. Beraz, aurtengo protagonista, Euskararen nazioarteko egunean, emakumea. Emakumea, hala da, bai. Aurtengoan, edo ekimen ontarako bereziki 54 emakume aukeratu ditugu, Kukusumuzu eta Eusko Ikaskuntzako bazkide den Lola Balberderen bitartez, gero baian eurak hobe azaldu dezakete aukeraketana, da bar, baina printzipioz hori 54 emakume hartu ditu eredu. Ondo da, eta Lola Balberde, aukeraketan horretan lan egin dula, telefonaren bestaldean ere daukagu. Lola, Gabon!
Gabon. Eusko ikaskuntzaren bazkidea zara? Bai, azaldi da nik, bai. Zergatik zara Eusko ikaskuntzaren bazkide? Nik, badakizu Eusko ikaskuntza, 1918an sortu zala, baina gero frankismoaren garaian, bakarri, mantendu zan, baina iparralden, hemen guztiz debekatua zegoen. Eta gero ja transizioarekin, berriro piztu zen, eta orduan, ni pentsatu nun, merezi zuela denbora eta eginkizun asko euskal kultura bultzatzeko merezi zuela, eta orduan egin ditzan hor bazkide, eta gero postu batzuek ere izan du ditut, historiako sailaren zuzendaria, eta Gipuzkoan ere izan du naiz lehendakari ordea, eta nik uste dut hori, niretzat izan zen euskal kultura, nik pentsatzen nun zorniola euskal kulturari, hori nire denbora eta nire nahiak jartzea. Hori da, badara mazkit, orain ja ez ditut kargorik, baina hori gazte jutze bezaile baita ere, pasua, baina nala ere jarraitzen dut, horrekin, nire horrekin, bai. Historiako irakaslea, Euskal Herriko Unibertsitatean, Gasteizen ala beste leku batean? Ez, Leioan orain arte egon naiz. Bai. Eta emakume gaietan aditua. Ez dakit, hau zer da emakume gaietan aditua izatea? Nire kasuan, hobeto esango behartzen emakumeen historian aditua. Ez da nire ikerketak gehien bat genero eta emakumeen inguruan, baina historian, ni historialaria naizelako. Osa, emakumeen historian aditua hobeto izango litzake. Oso ondo. Merezi du emakumeak horrelako omenaldi bat nazioarteko egun batean, Euskararen egunian? Bai, nik uste dut aukeraketa hau egin dute Eusko ikaskuntzak, eta, iruditzen zait oso interesgarria. Hemen arlo honetan egiten dan guztia esango dizute gutxi dala. Osea, ez da bukatzen behin ere, eta horrein dikan lan asko egin behar da emakumeak bere lekuan jartzeko, ez mereziduen lekuan. Kamiseta honekin ez du esan nahi aukeratu ditugula Euskal Herriaren historian, zatik hande denak dira beste denborakoak, batipat, gelditzen den bat bakarrikan bizirik dagoena, edo bestela dira emakumeak Euskal Herriko historian, zerbait, baina esan behar nun zerbait esan dutenak, baina beste batzuek guztiz ez ezagunak dira. Osa, denetarik dago. Alde batetik, nik ez dut izan nahi bakarrikan emakume ospetsuak jartzea. Baizik eta bai ospetsuak, baina bai ez ezagunak, eta nik esango nizuke denak dutela bat, eta denak borroka handia egin dutela bere bizitzan. Aurrera, batzuek bizi ahal izateko, bakarrik, bizi ahal izateko, eta beste batzuek lortu dutena egiteko. Eta konturatzen zea, bizpairu kenduta, hemen, jendeak ez ditula ezagutzen. Zeintzuk ezagutzen ditugu, Katalina Derauso, horrek lortu du ez dakik izen bat, oihartzun bat izatea, pelikula bat egintzutelako, eta gainera oso berezia da, bere jarrera eta bere bizitza. Albreteko Juana Erregina, pentsatzen dut baita ere pixka bat ezaguna dela, eta bere ama, baina gero daude emakume batzuk bere bizitza dela, eredu bat, eta inork ez ditula ezagutzen. Eta nik kamiseta pentsatzen dut dala gauza bat oso herrikoia, eta emakume horiek gerturatu egiten dituela. Zeratik, batzuek esan, adibidez, hemen dugu, Matilde Huizi. Matilde Huizi berari buruz orain dela denbora gutxi 2 liburu oso onak atera dira. Baten nahiko balu, jakin zein dan Matilde Huizi baditu liburuenetan eta liburutegietan 2 biografia oso onak. Baina norbaitek irakurtzen du, oso jende gutxi.
Eta igual pentsatzen dut, kamisetan dago Matilde Uizi, eta igual batzuek esango dute, zein izan zan hau? Osea, alako kamisetaren bidez, lortzea hemen dauden emakume asko ezagutu araztea. Hala ere, batzuk ere, barkatu, ospetsuak dira. Adibidez, Lujanbio, bertsolaria, ez? Bai, bertsolaria, bai. Pena bada, oso, ja ez daukat bizta oso ondo, baina hemen saiatzen ari naiz izena kamisetan ikusten, eta arabar batzuk ere baditu tartean, ez? Bai noski, hor digu Ernestina de Champurcin, adibidez, Bai. Ernestina de Champurcin da Ibañan poetisa olerkari ikaragarri ona, Osea, baina emakumea denez, bere garaiko olerkarien artean, oso gutxi ezagutu da. Hau da, generazion 27ko belaunaldiko kide bat da, eta beste lako idazkarien parean jartzeko, baina, egia da baita ere, Ernestina Champurcin erbesteratu zela gerra ondoan, eta horrek ere aldendu egiten ditula jendea, baina, ezakit, badaude emakumeak maila oso honekoak, oso altu, bere hau da, hori olerkaria, baina gero badugu, ezakit, Emiliana Zubeldia, ez? Musika mailan ikaragarri maila lortu zuen, baina gizona izan balitz, oso ezaguna izango zen, baina emakumea izan da, hau ere erbesteratua izan behar da, baita ere, baina hori gertatzen da. Lehenengo teniente koronela, adibidez, ere bai? Bai, hori Catalina Erausoren onduan jarri dugu, oso bitxia, oso gutxi ezagutzen dugu, berari buruz, osea, Catalina Erauso aventura guztiak ezagutzen ditugu, eta, baina emakumea oso lau lerrotan bukatuko zan zer esan aldugun berari buruz, baina hori egontzan Napoleonen garaian, Napoleon aurka, Gasteizen kalea dauka Gasteizen. Bai, eta baina ez da Catalina Erauso bezala, Osea, zeatik denek zekiten ezala gizona, akumea zela, gero eskondu zan, gizon batek, eta seme alabak izan zituen, osea, eta baina ala ere, eramantzun, gizonezko jantziak ejertzitoan, eta lortu zuen hori teniente koronela izatea, oso interesgarria da, bai. Bai, oso historio bitxiak daude pertsona, kamisetan agertzen diren pertsona jorien artean, baina ala ere esan beharra dago, eta kamisetan ikus daiteke oreka bat, edo, behintzat alegin garela, oreka bat mantzentzen, lurralde ezberdinetako emakumeak jasotzen, disiplina anitzetakoak, ez da ia izan bakarrik alde batekoak edo bestekoak, eta nolabait emakume hauen zertzela bat, garai ezberdinetakoak ere, ez da erraza izan, labur bitzea edo hemen kamiseta bakar batean hainbeste emakume zartzea. Niri esaten badaten laire, aukeratu 54 emakume ala gizon, hau lan hau ez da arraza, ez? Ez da arraza. Gainera, hori esaten duzuna, ez? Hemen ikusten dut beste emakume bat, nik ez nuen ezagutzen, Loitzunen gillotinatik pasazen Maialen Larralde. Bai, honi buruz batzuek esaten dute leyenda asko daudela. Posible da leyenda izatea, batzuek esaten dute bere adinari buruz, esaten dute 12 edo 13 urteko neskato bat zela, eta dirudienez etzan hain gaztea, igual 19 urte gaztea baita ere, baina gauza da Loitzunen, Don Ibane Loitzunen gilotina hor, enparantza, Luis Amalaugarren enparantzan hor jarri zutela, eta 8 pertsona gilotinatu zituzten, eta hauen artean Maialen Larralde, zaratarra, haunezpau zaratarra zen, eta iraultzaren kontra zegoen. Zergatik, erdizioaren gatik. Erlijio, ez zioten usten, eta juten txan konfesatzea, bere pekatuak aitortzea, menditikan pasatzen zen bera bidasoara, zeatikan etzun nahi
aitorle errepublikarrekin konfesatzea, eta bueno, hor Euskal Herrian arazo asko egon zen iraultzarekin, eta Madalen Larralde hor miliotu netu izan zen. Beste izen bat, ezaguna egiten zaigula Gasteiztarrei, nik ustet ezagutzaz baino gehiago kalea duelako Gasteizen, Vicenta Mogel. Bai, Vicenta Mogel. Idazlea. Bai, hau bere familia, bere osaba eta bere anaia idazleak ziren, eta baina berak ere idazlea euskeraz gainea, eta itzulpen oso onak egin zituen ere euskarara, eta, bueno, nik uste dut idazleen artean nabarmenen, uste dut badakit euskeraz lehena dela, emakumea esan dut, euskeraz idazten duena lehena. Zatikan erderaz badago beste bat, pixka bat bera baina lentsoago idatzi zuena, eskizena dauka, Rita de Barrenetxea, dago azkeneko 43an, Rita de Barrenetxea jartzen du lehen idazlea, 43, Rita de Barrenetxea aldiz da emakume bat goi mailako, gizarteko goi mailakoa, kondesa del Carpio eta guztik, eta horri ilustrazioan oso sartuta, ilustratua, bere familiare bai oso ilustratua, eta berak idatzi zuen antzerki obra bat, baina gazteleraz, Katxalin izenekoa oso ona. Tamales gazte hiltzen, eta beste gauzatxo bat idatzi zuen, baina gero hil egin zen. Ze polita, esaten duzuna kamisetan, Lola, 54 emakume hauen inguruan. Euskal emakumeak, agertzen dira 54 aurpegi horiek, izenak, eta zu, beraien inguruan, esaten duzuna, laburtzen dezu esaldi batean. Gaur egungo, Euskal emakumeon, aitzindari, eredu eta bidegileak, guztiak menderakaitzak. Azkeneko hauen eretzat izan da, zeatikan hasi nitzanean, eta hasi eta zer nunean emakumeak aukeratzen, eta emakume, gainera askok belbitzu zaizkit jarri gabe, hori izan behar dut. Beste esaten dut, beste kamiseta edo beste bi kamiseta egiteko, aukeraketa bat egin izan behar da, gehiago ezintzan jarri, bizene natzaldearekin ere hartu emanak izan ditut, eta nik pixka bat gehiago aukeratu nituen, baina azkenean batzuek tamales, eta pena hundiarekin kanpoan. Zaila izan behar du. Oso zaila. Guztiak izango dira zure alabak bezala, eta esatia, hau kanpoan utzi behar. Baina... Ez dakit, agian egiten zenun, kanpoan utzi, berri sartu, baina berri sartzen baldin badet, beste hau kendu behar dut. Baina lortu nahi izan detena izan da, oso ezberdinak era guztietako emakume izatea. Hau da, bai gara erdiaroan azten geha, klaro ez geha jun, ez dakit, leizetara eta prehistoriara, baina, erdiaroan hasita, gaur egun arte hila, historian zehar, erdiaroa, aro modernoa, 19. mendean, oskita gero gerra zibilaren inguruan ere bai, badaude bizpailu, pasionaria adibidez, la pasionaria nola ez da aterako, Euskal emakumeen kamiseta batean, edo kasilda anarkista Donostiako, eta badago berari buruz liburu bat ere idatzita, anarkista Donostiako defentsan asko borrokatu zena, eta gero Maravillas Lamberto adibidez, beste gauza Maravillas Lamberto da nafar neskato bat 14 urtekoa, bere aita ujetista zela, eta Larragan bizi zidan, eta falangistak zoan ziren bere etxera, bere aita harrapatzera, ez da? Eta orduan Maravillas, bere aita zeramatelan, eta berarekin juntzan, aitarekin, eta orduan bortxatu egin zuten, eta erail ere bai, 14 urteko neskato hori, hemen dago, bera ospetsua da, bai, niretzat bai, ala galdu bizitza, eta hori, nahi izan dut hori, nazketa ondila izatea baita ere. Gero, Leire,
emakumearen presentzia, garrantzia euskara munduan begibistan dau, esan nahi dut. Euskara hitz egin, ala bultzatu, edozein gauzatan esan nahi dut, hor dago emakumea. Atzo, gaur eta bihar. Bai, eta historian zehar ezagun da guztiontat emakumea izan dana beti etxean egon izan dana, umeak zaintzen, etxea zaintzen, eta baita, eta oso papera importantea izan duna, hizkuntza zaintzen. Eta hizkuntza mantentzen, eta... Eta gaur bertan, eusko ikaskuntzak antolatzen baldin badu ekimen bat euskararen alde, eta ez bakarrik euskararen alde. Edozein ekimenetan, nor da nagusi? Emakumea la gizona? Emakumea. Bai. Hori argi dago. Zuen datuetan ikusita, zuen ekimenetan ikusita, bai inguru hauetan ikusita, eusko ikaskuntza dagoen lekuan emakume bat dago. Bai, bueno, izan daiteke, ez dakit kasualidadea den, ala ez den, baina uste dut gure papera, emakumeon papera, azpimarratu beharko litzatekeela, gure leku hartu garrantzia eman, beharrezko garrantzi hori eman, gizonezkoen kasutan ere, baina zen ere askotan gauza ugari egiten dira, baina izilpean geratzen dira, eta nolabait, kanporatera, jendeak ezagutu dezala, eta errekonozimendu hori egon dadila, ez? Ez dakit, zenba kamiseta egin dira? Nik uste kamiseta hau, jende askori gustatuko zaiola, izatea, lortzea, zenba kamiseta egin dira leire? Oinik ez egu zenbakirik itxi, sosketarako bai egin izan direnak edo banatuko diranak, esan dizu dena, 200 inguru izango dira. 200 inguru webean, prestatu dugun web orrialde hortan, galdetegiari ondo erantzuten dioten artean, egingo den sosketa hortan banatuko ditugunak. Alaber, guzu-muzu dendetan salgai daude, eta baita eusko ikaskuntzaren webean, web orriaren bitartez denda virtualian, zategatik ez. Eta hori eskurai daudela, alere esan beharra dago ez direla edozen motatako kamisetak, baizik eta bereziki, esperrezki, kukusumuzueki batera kolaborazio berezia egin ostean sortutako kamiseta bat. Edozein den datan, ez edozein unetan edo egiten dan produktu bat edo lan horren emaitza. Hemen ez dut ikusten da beltza? Bai, beltza osotasunean, eta gero erdian agertzen dira emakume guztien irudiak koloretan, eta kolore oso biziak dira, erakargarria benetan, eta horren azpian agertzen dira emakume hoien izenak lurraldea, lurraldea adierazita dago letra batekin, parentesi artean, eta bakoitzaren ekarpena nolabait oso labur bilduta, edo, ez ekarpena inbeste baiz, eta pizkat kokapena. Lola, izango dezu kamiseta? Bai, noski, bai. Bai, eman zizkidaten. Agurtu baino lehen zeo zer gehiago gaitu nahi duzu? Oso gustora lan egin dudala, lan asko egia esan uste nun baina gehiago, baina badakizu lana gustora egiten danean, ez du askolik, egiten da, eta oso gustora egon nahi zen da, bai. Eta ezakit pentsatzen dut, igual, gai honi jarraipen bat ere, eman dizakegula, ez? Ez dakit euskal emakume gehiago atera, eta asko, zatikan hori, gelditzu zaizkit, asko, zerrendetan, zerrenda ditut. Beste lau kamiseta gehiago egiteko? Bai, edo kamiseta ostean, beste gauza bat, ez dakit, baina behintzat argira atera, ez? Lan hildo asko irekitzen digu, hori komentatzen genuen aurreko gunean Lola da erregaz, eta hori esaten genuen, ez dakigu beste kamiseta bat izango dan, edo beste lan mota bat, baina... Bai, beste gauza bat, bai. Honek ateak zabaltzen ditula argita garbi dago. Bai. Lola Valverde, eskerrik asko. Zuei, bale, agur leire, agur. Berehala egongo gara Edurne Arrisi bitarekin, Kukusumuzuko komunikazio departamentuko arduraduna dugu, Edurne, eta gurekin izango da berehala. Leire, seguru gura entzulek entzun dutela lehiaketa baten bitartez kamiseta lor daitekela. Azaldu, nola den hori lehiaketarena eta kamisetarena?
Bai, beitu, web horri bat erabiltzen ari dugu hartatzkiza hor galdetegia burutzeko da, irubebikoitza.eusko, erdiko bidoia, ikaskuntza.org/n, eta hortan sartuz, edo gure webaren bitartez, Eusko Ikaskuntzaren webaren bitartez, edo Googleen Euskararen nazioarteko eguna jarrita, edo bestela ere, sare sozialetan profila ezberdinak zabalik ditugu jadanik, Twitterren, Facebooken, eta Twentin, eta horietatik edozeinetik ere bilaketa egin dezakezue, eta sartu zuzenean lehiaketan 4 galdera dira, oso galdera errazak dira, egia esan behar da, eta pista batzuk, eta erraztasun batzuk ematen ditugu jendeari, hori nolabait errazteko. Eta, sartu zaitezte, ikusi, zozketan parte hartu, azkenean proba itea da askotan, eta behintzat zozketan sartuko zarete, gero Eusko Ikaskuntzak egiten du bidalketa, gain hartzen du bidalketaen ardura, eta sorte hona izatea, zizkat ezagutzea, sakontzea, eta hori da, proba itea. Adibidetzat, esan dezaket, galdera bat? Bai, adibidez. Dolores Ibarruri, emakumeak, zein goitizen jaso zuen? A. Dolorosa. B. Larrusa. C. Pasionaria. Erantzunak, zuzenak eman behar dira, ez? Edo bakarri parte hartzearekin ja kamiseta lor dezakezu? Berez zozketan zartzeko zuzenak izan behar dira. Bai, baina loturak edo estekak jartzen ditugu zuzenean edukera eramaten dutenak eta ikusi alizateko zein dan zera erantzuna, ez? Orduan oso erraza da. Benetan jarri degula gure asmoa hori zan, jendeak alde batetik bai parte hartzea, baina baita lau hauen inguruan nola baizakontzea. Zartu deio jakitea. Beti, abenduaren 2 baino lehen? Abenduaren 2 baino lehen, ze abenduaren 3an bertan egiten dugu zozketa, eta egunean ere ezagutara ematen dugu irabazleen izenak. Egunean, abenduaren 3an ere Eusko Ikaskuntzak N-saria, gero nahi badizue aipatuko dizue zer dan, baina N-sariaren irabazlea zein izan dan jakinarazten dugu. Oso ondo. Kukusumuzurekin harremana aspaldikoa da, Leire? Bai. Luze daramagu eurekin lanian, beste hainbat kamiseta egin ditugu, eta beti oso pozik. Eta, aurtengoarekin ere oso gustura, bai Lolaren partez, gure aldez, eta nik uste edorneko bezango dizue, baina euren partetik ere, eta ziurrenik luzerako ere, epe luzerako behira jarraituko dugun harremana izango dela. Edurne Arrezibita, Edurne, Gabon. Bai, Gabon, bai. Oso ondo, Kukusumuzuko komunikazio departamentuko arduraduna dugu. Edurne, esan dugu, eta Leireke, esan digu, aspaldiko partez harremanetan ari zaretela Eusko Ikaskuntzarekin. Gogoratzen aldezu, noiz hasi zen harreman hori? Bai, horrela, bai. Nik uste dut, okerez banago 2006an edo 2005an izan zela lehenbiziko kontaktua eurekin, eta ia esan orduz geroztik, Leirek esan duen moduan, emaitza polita indugu kamisetaen bidez, beti ere, helburua izan dalako hasieratik euskal kulturaren berri ematea, modu ludiko batean edo. Eta, beraiek jartzen edo eskaintzen digutena da adituekin parte hartzeko lan egiteko aukera. Eta gure atletikan, gure marrazkia, gure kamiseta egintza, eta, lan egiteko modu ere bai. Orduan, nik uste dut bi lan egiteko modu hoien uztarketak ematen dituela, oso maitza politak guain arte bintzat, nik uste dut Leirek esan duen bezala, 3 gustora gaude, edo biok kasu honetan, eta oraingoan Lolarekin egin dugunez, 3, eta, bendik aurrera ere, ezagun gautza gehiago egiteko. Hor, Kukusumuzuko kamisetak oso landuak izaten dira beti, baina 54 emakume margotzeko kamiseta honek badu bere lanik. Bai, zuzen ere nahiko erronka, potentea zen guretako, polita aldi berean, oso interesgarri dituzitzailako, bai Eusko Ikaskuntzak eta Kukusumuzuko planteatutako gai hau. Orain arte egindako guztiak oso interesgarriak izan dira, baina oraingoan erronka berezia zen hain zuzen ere zuk esan duzun horregatik, ezta?
emakume horien bizitza oso ezaguna izan delako, oin arte, eta, bueno, kamisetan bidez, espero dezagun, bueno, gero ez da ezagunak egitea, ez bakarrik honi esker, bezik eta beste hainbat alorretan egiten diren lanei esker, baina hain zuzen ere pertsonai bakoitza hartzea eta bakoitzaren ezaugarri bereizgarriak eta paratzea kamisetan eta berezia zen, eta are gehiago kopuru horren handia izan da, ezta? Baina, bueno, hortan guk genuen erronka hori, eta nik uste dut, bueno, saiatu garela horre egiten, eta emaitza polita dela, naiz eta orain jendeak esan marko duen, jakina. Bai, baina guztiok ezagutzen dugu txera bera, zein den Maialen Lujanbioren aurpegia, irudiak ditugu, argazkiak ditugu, baina emakume guzti hauen artean baditugu ere, pertsonaia historikoak, ezta? Eta hor ez dakit ze soporte erabili duzuen aurpegi hori gero margotzeko? Bueno, egia esan zuen epatu duzun bezala, ez bakarrik euskuk askuntzarekin egiten ditugun elkarlanekin, baizik eta bestela ere kukusumusuren betiko kezkaizatzen da, bueno, egiten ditugun lanak eta hori dana, alik eta, bueno, txukunen eta atera egiten. Kaso honetan, esan bezala erronka berezia zen, eta Lola Valverdek emandako informazioari atxikituta, eta, bueno, gaur egun ere zorionez interneten bidez, eta, bueno, badago informazio askora hurbiltzeko aukera, eta, bueno, marrazkilariak horri heldu dio, ezta, pertsona bakoitzaren ezaugarri bereizgarri bat, hartzea kontutan, eta, bueno, kasu gehienetan, gainera, bueno, Lolak ezagutzen ditu gehien bat emakume guztiak, guk euskuk askuntzako gotzemaiki, debintzat, eta edo nik, sikiera, orain haren bidez, edo egindako lan honi esker ezagutu ditut gehiago, baina, Lolak egipatzen zuen, oso ongi irudikatuta zeudela, oso modu, txukunean ikusten zela kasu bakoitzean, zein zen pertsonaia eta hori dana. Liteken da ere beste pertsona batzuekin edo beste emakume batzuekin konfunditzea, baina, bueno, oroar Lolak esaten zuen ez, oso ongi egin du marrazkilaria eta zorru idan du behar da, beraz, bueno, espero ezagun jendeak ikustea eta akaso hori izaten alda beste joku bat, ez da, ikustea dagoen zerrenda hortan, ea asmatzen duten non dagoen pertsonaia hau edo bestea edo, Eta egongo da, kamiseta salgai, lehiaketarena, saldu digu leireketa, baina salgai izango duzue zuen dendetan? Bai, jakina, eskuik askuntzarekin egindako gainontzeko kamiseten modura, kamiseta hau ere bai, gure Euskal Herriko bildumaren baitan sartuta egongo da hemendik aitzina, eta Euskal Herrian gu ditugun dendetan salgai izango da, baita gure produktuak Euskal Herrian saltzen dituzten, bueno, bezeroen eskura ere egongo da. Eta, bueno, lehiaketa hortan eskuratzerik ez dutenak, edo bestela gogotxu da biltzenak kamiseta hau lortzeko, urbiltzen aldira gure dozen dendetara, eta eskuratu. Hor leire batzuetan eskaera oso bitxiak agian gerta daitezke, ez dakit, munduko beste puntatik batek eskatzen dizuela kamiseta, ez dakize urtekoa, oso bitxia eta polita iruditzen zitzaielako, eta horrelakoak ere izango dituzue eusko ikaskuntzan. Bai, eta aitortu beharra dago, pasaren astean, egon ginala Euskal Giza Taldeen mundu batzarrean, espaten zala esan iruguneko batzar hortan, eta eraman genuen nola, erakusgai kamiseta jarri genuen geneukan estan hortan, eta jende ugari, bueno, bertan, batzar hortan, kanpoko Euskal Ordezkariak. Euskal Etxeak eta, ez da? Hori da, Euskal Etxeko kideak. Ordezkariak. Eta asko gerturatu ziren galdezka, kamiseta, deitu ze kamiseta polita nun eros dezaket, edo nola lortu dezaket, eta asko galdetu ziguten, berezia da, justu galdetu diazela, baina ala izan zen. Eta jakin badakigu aurreko urtetan egin dugun lanagatik jendeak galdetzen dula, interesadula, eta uste dugu ongi harrera on bat izango dula jendearen artean. Bai. Ez dakit, agian azten ari zait ekimen garrantzitsu bat ere, Euskararen nazioarteko egunaren inguruan, enesaria. Enesaria, ala da, bai. Euskaraz diharduten eta urte osoan egindako lanaren gatik, Euskal Herritik kanpoko erakundeari ematen zaion rekonozimendua, saria, bai. Bada aurtengoa 6. edizioa, badijua ja indar hartzen saria,
eta hortengoan horrekotan bezala, eskatzen zaie kanpoko euskal erakunde hoiei, urtean zehar egindakoen lan horren laburpentso bat, ezkenean ezin da urtesokoa jaso, baina laburpentso bat guri bidali, epaimai, Eusko Ikaskuntzak izendatutako epaimai batek erabakitzen du zein den irabazlea, eta irabazleak bi gauza lortzen ditu. Alde batetik, sari fisiko bat, eta bestetik Eusko Ikaskuntzaren aitorpen publikoa. Sari fisikoa esaten dudanean, da Nestor Basterretxeak 2005an enerako logo berezia diseinatu zigun, eta anagrama burdina eta altxairu eldorgaitzezko erreprodukzio bat izanen da. Eta hemen ikusten da, euskaltzaleak eta euskara bultzatzen duten asko eta asko, gure mugeetatik kanpo dihardutela. Frantzian, Estatu Batuetan, Katalunian, ala Argentinan, ez? Bueno, besteak beste, baina munduko beste bazter askotan ere egiten dira, esan oso leku ugaritan egiten da, eta adibidez aurtengorako jadanik bidali digute Japoniatik lanak, Berlingo euskaletxetik ere, beste esan, leku oso eremua oso zabala da. Londresetik nago buruz nabile, baina bai, pila baldekutatik pila bazter, eta benetan harritzekoa da kanpoan egiten den lana euskararekiko. Adibide bat jarri. Ze harritu zaitu, zure ekimenean, zure lanean, Eusko Ikaskuntzan, ze harritu zaitu adibide bat jartzearren? Nik adibidez, sortea izan nuen oin dela 2 edo 3 urte, eta Argentinara jun nintzen Euskal Aste Nazionala ospatzera. Euskal Aste Nazional bat Argentinan, harritzen zaitu, baina area gerturatu jendea hemengo traje tipikoekin ikusi, gure dantzak eiten, abesten, zistua jotzen, edo benetan, ala ikustia, aian, izan daiteke, hemen ikusten ez desuna, edo hemen aian egun zehatzetan ikus dezakezun hori, eurek nola bizi duten, zein gogokin, zein barneratuta dakaten sentimendu hori, eta benetan harritzekoa da, edo zera izketan egotia Argentinar doinu hori dakan euskara batekin, ez dakit harritzen zaitu ni behintzat, zurtalur geratu nintzen entzuterakoan. Oso polita da, osoa, eta benetan uste dugu egiten duten esfortzu hori nolabait rekonozimendu bat izan beharko lukela, jendeak ezagutu dezala behintzat, eta argiratera, azken finean. Inguruko azken zanpan gaude, aurtengoan Leire izan da emakumea, beste urte batzuetan, aipatutako 6 urte horietan, zeintzuk izan dira beste urte batzuetan hildo nagusiak edo? Iaskoan ez dakit gogoan izango duzuen, baina euskararen itxik politena bilatu genuen. Pinpilin falso atera zan, jendeak lehiakita gauza bera egin genuen, lehiaketa bat egin genuen internet bidez, eta jendeari eskatzen zitzaion, euren itxik politena, euskararen itxik politena zein zan azaltzea. Eta agertu zan hori, pinpilin pausa. Pinpilin pausa izan zen garaia. Hortan ere pila bat ekarpen izan genituen, eta oso hitzberri asko nik behintzat hitzberri asko ezagutu nituen. Gogoan, zeintzu dituzu gogoan? Oroitzen naiz, ez dakit lurde soin ederra izan dute zen, pila bat pertsonai, Euskal Herriko pertsonai adierazgarriak parte hartu zuten, baina gabetxi hitza eman zuen berak. Eta berak esaten zuen gabetxi. Faltan bota erabiltzen dugun erderakada gakutzen artean hori, horren ordez gabetxi hitza bat zegoela, eta, jendeak ezagutzeko eman zigun, azaldu zigun haren ezan naia, eta, nik nik behintzat nire iztegi propiora sartu nun. Eta, harritu nindun hitza hori, da gero pila bat hitz oin bururatza itetartzen, baina euskalki ezberdinetan, azkenean pizkat hizkuntza aberazten diguten horiek. Eta, hori 2008an, gogoratzen dut, 2008an komiki bat edo? Komiki partizipatibo bat egin genuen, eta jendeak
ekarmenak bidaltzen zizkugun, eta azkenean Euskararen komiki bat osatu genuen. 2009an adibidez izan zen kamiseta berezia, lehenengo kamiseta berezia Euskararen egunerako Kukusumusuren laguntzaz, eta sare sozialak, sare sozialetaz baliatu ginen, eta blog berezi hau aurten erabiltzen ari garen, eta iaz ere erabili genuen blog edo web orrialde berezi hau plazaratu genuen, eta eskatzen zena 2009an zen Euskararen aldeko mezuak ustea. Aldi berean Kukusumusuko kide, Mikel Urmenetak Nueva Yorketik bidali zigun bideo bat bereziki filmatuta egunerako, kamiseta jantzita, eta oso deigarria. Eta hori izan zen 2010koa, 2009koa barkatu. Gero 2007an, hain ezagun izan zen Wall Street Journal egunkarian argitaratutako artikulu horri erantzuna, azikmenduak jaso genituen, eta gero New Yorkeko Wall Streeteko egoitzara eraman genituen jasotako 17.000 baino... Gogorarazi, ze izan zen ze argitaratu zen Wall Street Journalen? Izan zen Euskarari egindako kritika oso gogor eta alde batekoa bakarrik, etzekan inungo oinarririk, euskara erdilda zagoela, txala apenas erabiltzen, hainbat gauza, benetan uste dugunak ez dakit dokumentatu barik, baina berez, etzekila ondo, zein horretan zagon euskara, zen nolako erabilpena zeukan Euskal Herrian, eta benetan jende pila batek, esan dizudana, 17.000 inguruk atxikitu ziren Euskararen babestestu horretara, eta harritu ginen benetan, hemen inorkez erabiltzeko 17.000 horiek badira, zer eguentzat. Eta 2007an ere 5 bertsolari gaztekin egin genuen bertso sorta batzuk konposatu, Euskarak bizitzaren esparro ezberdinetan dakan loturarekin. Aurrekoan, 2006an, Benito Lertxundik Euskararen nazioarteko egunerako abesti berezi bat egin zigun, eta 2005an, lehen aipatu bezala, Nestor Basterretxearen laguntzaz, enen irudia sortu, eta baita Euskararen aldeko adierazpen bat plazaratu. Erronka ezberdin bat urte bakoitzean, eta urtetik urtera erronka berri bat. Asmatu behar da gai on batekin, edo egin behar da ekimen polit, edo ez dakit ikusgarri bat, beraz, suposatzen dut zu eta beste batzuk hasiko zaretela pensatzen datorren urteari begira. Aurtengoa egina dau, edo erdia egina. Egina, kanpaina erdian gaude, baina bai. Azten gara behin amaitu, Eusko Ikaskuntzak ez da eguntzea zontarako, euskararako egindako gauza berezi bat baizik, eta urtean zehar haren lan agendan sarturiko zer bada, euskararen bultzada eta sustapena, baina bai, azten garela denbora nahikokin buruari bueltan, zein izan daiteken, urrengo urteari begira, ezakit leloa, ideia edo oinarria bai. Eta zuek bitartean Edurne, kamisetak eta kamisetak. Ez bakarrik Eusko Ikaskuntzarekin. Bai. Zenbat kamiseta mota ditu Kukusumusuk bere bilduman? Kamiseta pila egite ditu. Esan bilduma ateratzen ditugu urtean zehar, udakoa, udazken negukoa eta sanferminetakoa, oso bilduma berezia dena guretako, Iruñean sortu garelako eta bengoa geharlako. Hortaz aparte, tokiko bildumak ere baditugu, Euskal Herrikoa, Kataluniakoa, Andaluziakoa, eta beste tokian tokiko bildumak. Eta gero hortaz gain, kamisetak ere egiten ditugu ere bai enkarguzkoak, enpresa, erakunde, gobernuzkanpoko elkarte, partikularrentzat, eta gero bestelako proiektuetan ere murgiltzen gara, ala nola, ezagit beharriki esate baterako aurkeztu dugu ere bai, Jon Sistiaga kazetariarekin egin dago kamiseta berezi bat, oso interesgarria ere bai, Mogadisho izeneko kamiseta bat, hain zuzen ere, zonalde hortan bizi duten egoera latza, Somalia bizi duten egoera latzaren berri edo emateko, berak erreportai bat aurkeztuko du Laster telebistan,
eta, bueno, ari gara berarekin olako elkarlan badideratzen, berak iten dituen erreportari oideen karietara, kamiseta gai konkretunak eta egiten. Duela denbora bat egin nuen SOS Justizia izeneko kamiseta bat, Guantanamon bertan pairatzen ari ziren egoeraren berri mateko, eta horrengoan hau egin dugu, eta Euskaltel, Euskadi horiek ere zuenak dira. Horiek enkarguzkoak dira, eta Euskaltelek ustedarako ere bai, aspaldiko partez lanean gabiltzala, oso gustora ere bai, eta, egia esan gure gana jende asko jotzen du, euren proiektuak eta bideratu izateko asos batzuk lortu nahian, esaterateko gobernuzkanpoko erakundeak beti larri biltzen dira zorritzarrez dirua eskuratzeko, eta formula bat izaten da ere bai gurekin kamisetak edo bestelako produktuak egitea, eta hortan ibiltzen gara, eta gero bestelako mila saltxatan, badakizu, ez dakite esagutzen gaituztenek, nik uste dut badakitela muturra gauza askoetan zertzea gustatzen zaigula, eta beti ere gure bizitzaren ikuspuntu positibo, divertigarri, barregarri hori eman nahian. Eta kasu hontan, eusko ikaskuntzarekin bat eginez euskararen nazioarteko egunean. Bukatzeko, Leire, zerbait berezia egingo duzu egun horretan, ala ez? Abenduaren 3an, bai. Euskaraz, beti bezala. Ez dakit berezia da, baina bai, beti bezala. Berezi hola ez dakit ekitaldi batera jun edo alako zerbait, ez dakit, oin nino ustez goizei dala, baina euskaraz aritu, euskaraz bizi. Hala ere, zuen kasuan hori ez da ezer berezirik, egunerokoan eusko ikaskuntzaren lanean, lankideekin zure eta zuen egin beharretan, euskara izaten da nagusi. Bai, eta oso gogotsu, eta bai, oso gustura. Ikusten euskara 21. mendeko hizkuntza dugula, ez bakarrik etxean, ez bakarrik ikastetxetan, ikastaloan, lanean ere bai izan daitekela nola ez tresna, eguneroko tresna. Gure kasuan, Euskal Irrati Telebistaren kasuan ere bai, segun eta egoitza, segun eta lana gurean euskaraz eta erderaz egiten dugulako lan. Edurne eta Leire, biei, eskerrik asko eta beste bat arte. Eskerrik asko. Bueno, eta zuei badakizue, datorren asteburuan, beste gai batekin, hemen izango garela. Gogoan izan, abenduak 3, euskararen nazioarteko eguna. Beraz, datorren larun batean. Ordura arte, datorren asteburuari begira ari naiz, ondo izan agur!